Ondo, ondo, abro eta ritzen dago. Eteben zure lehen da biziko irudiak, elorria da. Zer gaztetxu. Nola jakin duzu notizia hori? Nola esaten zaio pertsona bat? Lekillo hori. Hor selektibidadea inda zen un ja? Hortxe, hortxe, hortxe. Tornez Bilbotik eta metro nuen ez da, etxera aldu nesenean antza egon da. Orduan, zemat urte zen dituen zuk? Eta zazpi uste. Hogeita zazpi. Eta ia idatzila zen euken SP-rako tranbia. Bai, bai. Beran duan abiltza. Horra bizara ematen, saria idatzila guan, gertatu zenaren berri eta... Bai. Sekulako olatua etorri zitaizulako, ez da? Bai, bai, gaina nik uste nuen eguneko gauza izan zala, egun horretako kontua, baina lusatu inzan, da hilabete, eta iru hilabete, eta ia urte bete... Klaro, sari importantea da. Oso importantea, nekien, nuen, nike... Esan ziaten, aurkeztu zutela nire liburua, enuen nik aurkeztu zuten, Euskal Txandiak aurkeztu zuen, eta nik enekien zer zen, eta hori ikusi nuenean palmares alen esan dut, esan, ez dago irabazterik, Camilo José Cela, Delibes, ez dago irabazterik, eta aztu egin nuen, eta eman ziatenean gero kontuatu nintzen zelako importantea zen, ez? Honintzen benetan, hilabeteak eta hilabeteak, elkarrizketak eta elkarrizketak eta, bueno, izan. Eta ondo, edo? Ondo, gustora, bai. Bai, bueno, justo lanean nengoen, itzultzaile nengoen, sasoi hartan. Eta, kau, altzen nintzen itzulpen bat, eta telefonoa, eta bestea. Eta ezin, hoi da, ezin nuen eserrei. Baina, bueno, errekonozimendua eta laudorioa. Bai, bai, ondo. Migarana. Ator kantari, ator. Elorria, kau. Dei horietako batean esan zituen, ez horriko zara... Kau kantaka bestera. Arrakastak hau ere badaka. Esan bera dagoela ere osoa usart, elorria. Ze normalean gehienak ia denak aritzen dira taldean. Gutxienez denak airuak eta hor zu bakarrik ausart. Ni sasoi batean bertzotan eribili nintzen, eta nik uste dute Nacho Felikek basekiela. Eta esasean, bueno, bajarri bertzolari moduan, da beren, bota bertzoak. Eta ondo afinatu, eh? Bueno, hori ja... Atzean daukazu oskorri guztia. Bertzolari planta ere bazenuka. Hoi da, planta bakarrik. Erazkena? Goizeko hamarretan fresko-fresko aurkitu dugu Unai Elorriaga hotelean eta berak esan duen bezala ilusioz beteta. Berehala hasi da idazleek egun honetan duten bete beharrean liburuak sinatzen alegia. Lehenengo estanean beste euskaldun batekin topatu da, Jon Sistiagarekin, eta laister hasi dira irakurleak hurbiltzen, batzuk gauza benetan politak esan dizkiote. Ahí está, a ver si entiendes. Eskerrik asko. Los libros más bonitos que he leído en los últimos 20 años. Joder, es demasiado. Gracias. Qué va, qué va. Ordu bete hemen Ramblan egon ondoren. Barcelonan eta San Jordi egunean. Hogei urtean irakurritako liburu hori politenak. Bai, bai. Ze ona. Itzela, bai, holako gauzak entzuten dira lantzameko kontrakoak ere, bai. Jode, zenbat aspertu nintzen zuen liburuekin. Esan egiten dute? Bai, jakina. Baina egia da holako gauza ederrak eta bizitzan irakurri dudan zeharik honen, eta zer, da holako... Asko ere ez da sinistu behar, ez? Igual, idazle guzti ezeko dite gauza bera, ez? Baina, bitzate, jo, eskertzen da, holako hainbeste urte isilean, da bakarrik idatzetako gauza bat, holako erantzuna jasotzea, ederra da, gero. Eta sariak eta ere ondo, baina jendea hain zoriontsu egitea momentu batean, ez da? Bai. Hemesteko zarazean horbaiti irakurtzen ari dela? Bai, bai, kuriosoa. Gero, gertatu zen izan zait, jo, hau pasarte, hau ze hona dan, ze... Eta hori da, justo kentzeko puntuan egon nintzen pasarte bat. Eskerrak etzen dut. Askotan egiten dut, nik asko zuzentzen dut, eta buelta asko emate izkiot liburei. Laburtu, eta... Eta batzutan inoiz, gertu zei, kentzeko puntuan egon nintzen, hau, ze txarra dan, ze, bueno, utzin got, ba, ez bada horre, hemen badago puntutxu bat, bueno, aportatzen duena, eta utzin got, eta gero etorri bat emat, eta... Hori, hori honena. Zoragarria, parrafo, paragrafo, zoragarria. Honelako da bizitza. Bai, bai. Beste bat. Kuriosoa da zelan ikusten dudan nik nobeletan Algorta, ez da? Nik ikusten dut Algorta, horrein da, ni txikian nintzenean, ez? Hau da, ez dut metro ikusten, ikusten dut trena, ez? Eta nire personaiak Algortatik ibiltzen dienean eta trena ikusten dute, eta tren estaziora doaz, ez? Orduan, nik ikusten ditut gauza guztiak lehen zeuden moduan, lehen dana zen etxe txikia, oine, bo, lehen etxe hundiak ere bazire... Horrendik ere, ala ikusten duzu? Gau, no. Bai, bai, eta are atzera, amaren garaiko Algortari ikusten dut, amak historio asko gotatzen izkit Algortakoak eta bere sasoikoak, ama mila betzen dut amazazpian jaio zen, gerra betean. Eta gau, Algorta beste mundu bat zen, tranbia ere bazegoen, da horren olako hauzak hor nire imaginarioan da. Markatzen dute? Da politagoa da hori metroa baino, koixoagoa. Nietzako bai, zait. Ba, metroak ere baduka bere, xarma. Bai. Romantizismo honekin. Egoiraren arabera. Rekatuko dugu. Osa da, gure lekura bat, berriz ere. Jau!